Datorren igandean emitituko da Herri Txiki Infernu Handi saioaren Artzinegako atala. Oso pozik gaude Artzinegako programarekin, zergatik herria gainetik ezagutzen genuen, baina goren barrunbek ezagutu dugu, eta bada herrian artea, Zuhaitzak 5 urte dazkana, eta artea duen jende asko ere, bai. Artzinegan egia esan, jende marabilloso ezagutu dugu, eta histori polita asko, bai Elizako bobedako misterioak, bai herriko ohitura asko, bai festak, bai gauza pila. Eta horregatik gomendatzen dugu programa ikustea, zati herria nik uste Artzinegara etortzeko gogoa handia jarriko dela. Artzinegako ez da izan ETV bat kateko programak eskualdea bizitatu duen lehen aldia. 2016an Orozko eta Aiaran ere egon ziren. Oso, ez dakit, oroitzapen onak ditugu, bai jendearen harrerangatik. Orozon gaina egon ginen hortxe alemaniarrez kantatzen emakume batekin, eta bai, idioma hizkuntza asko zekizkila, baserritar batek, eta... Egia esan, ez da erreza, bai herrietaz gogoratzea, baina ez hainbeste anekdotez. Eta Aiaran ezagutu nuen, garai batean, duela mende asko, muga egiten zuen zuhaitz bat, esplikatu zidala tipo batek nola bizitzen ziren garai batean bizkaitarrak, arabarrak eta eta oso gauza kuriosoak eta interesgarriak gure historiarentzat, egia esan. Eta gero historia divertigarriak ere bai, noski, pixkata horietan austartzen dugu. Bueno, besterik ez, gure gomendi ordoa, programa ikusi, Artzinegako programa, oso saio polita geldituelako, urriak 18an, gaueko 10etan igandean ETV baten. Gomendatzen dizugu, programa polita izango da.